Arratsaldeon ikusentzuleok, zarautzen gara, emakumeen lehia bukatu da Arraun Lagunaken garaipenarekin, orain gizonezkoen txanda dugu, Euskolabel Ligare aurrera 15. jardunaldia, guztira 20 dira berez, lehenengoa bertan bera geratu zen Eskoruian 19, eta hauxe da sailkapena, Urdaibai lidertzan, 140 puntu, 7 jardunalditan azkarren izan da, Hondarribiak 3 puntu gutxiago, 2 garaipen eta Zierbena 3. tokian aurreko asteburuko erakustaldiaren ostean 4 puntura 3 garaipenekin. Gero koska dago Donostiarrak 108 eta garaipen bat, etxean lorturikoa gainera, 5. Orio jarraian Kabo, Getaria, Lekitxarra, Kaiku, Ondarroa, Santurtzi eta San Bertolameu. Paraje derra, Mollarri alde hori. Hortxe, lanperna guztura ondorean, Mikel. Gora eta bera nola da bilen. Abildadia behar baina, biltzeko. Eta baimena. Bai, hori beste kontu bada. Ea ba, patroien zelkapen errepasatzen badugu, Gorkaran berrik 85 puntu ditu, CaixaBank sariari dagokion lehian, Amunarrizen 80, Unase Izagirrek ere 80. Eta goazen aurkezpenekin hemen, Santurtzi eta berriro hor da, Markele Lortza. Bai, 4. tostan ikusi genuen pasaren astean, gaur 5. eta berriro ere horra endikamoran aurrekalari, beraz, gaur pelaio lehorrean geratu. Bueno, bizkarra zurari utzi dio. Eta lehorrean ez dakit, baina ontzi titularrean mintzat ez dugu Iñaki Errasti. Hori da. Ondarrutarren lehiari dagokionez, ez? Hori da, eta haren lekuan, Miguel, Ander Larrañaga sartu da, gainerakoan, igandean, hain estropada una egin zuen, Boiron estropadan una egin zuen, eskifaia 14koa mantendu egin du. Gaur, Inigo Larrinaga, hor, patron. Ondarrutarrak, eta 3. kaletik Kaiku arituko da, zailkapeneko 4 apalenen artean, hobekien ari dena, 9. postuan 60 punturekin, Jimeno, patroi lanetan, eta alde batetik, ustegabean Dragan Silviu ordezkoen tostan da, eta berriz Jon Elortegi hor dantzan Istriborreko bandan. Istriborren da bilki, Jose Luis Kortak, dantza handiago Baborrean baino, Baborrean Sulaiman eta Oskar sartu dira, aurrekalari titularra bera dugu, Istriborrean bai dantza. Pablo Soba 3. Elortegi berriro ere, 5. eta Manuel Gutierrez Bengoetxea berriro ere espaldara eraman du. Hala eta guztiz ere, oso arrantza ona eginda etorri ziren Galiziatik Korta eta bere mutila. Eta itxura ere, manda ona. Eta hemen San Bertolameu, mailak mantentzeko zailtasun ikaragarria duen elkartea. Lau estropadaren faltan 8 puntura eta batez ere oso itxura. Suabe izango du Mikel kezkagarria emantzuen pasaden astean etxean eta igandean. Bi aldaketa, biak ere espaldan Baborrean Daniel Fernandez, Estriborrean Jose Ramon Duran. Aipagarria da, ekarri zuten aurten txiki parada esperientzia audiko arraunlaria, aurrekalari bezala eta Ababorren eta aritutakoa, eta, urteak ere aurrera doaz, ez dakigu egoera fisikoaren nolakoa den, baina kanpoan eta Piñeiro ere ekarri zuten arezetik eta hori ere... Piñeiro esate batera ikusi genuen espaldatik aritu zen etxeko estropadan eta justu txonola bukatu zuen estropadan. Ari dira prestatzen. Lehenkaletik arituko da Santurtziarren Sotera. 2. Ondarrutarren Antiguako Ama, 3. Kaikutaren Bizkaitarra eta 4. San Bertolameu elkartekoen Aterka Trainerua. Oraintxe ordu bete falta da, itxas gorarako, esango nuke giroak gozatzen ari dela, baina oraindik horrek ikusten dugu, iparreki aldeko aize holat. San Bertolameu, proa. San Bertolameuri, abante, agindua. Hor nun bai. Bandera txuria goian, lehorretik epaileak. Erne. Bai, semafora berdea, bizkorra asko. Ea ba. Alde batetik hemen, esan dezakegu, zailkapenean 8. postuari begira, Kaiku dugula. Esango nuke, Kaiku bakarrik dugula. 5 puntu daude, Kaiku eta 8. postuan den Lekitxarraren artea. Esango duzue, ez alda berdintxu? Ba ez da berdin. Izan ere, 8. beste 2 estropada jokatzen ditu Kontxaren ostean. Hau da, Bermeokoa eta El Corte Inglés bandera Portugaleten. Eta horrek badu atzetik, bere
atzaritan da bere eragina, eta mutilentzat ere bai. Eta babeslei begira, eta... Jakina, babeslentzat oso leio ederrak dira hori. Ez du behirtera txukun egin, Kaikuko Bizkaitarra. Ez. Momentuz, atzetik da. Ondarroa bai, ondarroa bizi. Eta beno, Meirak pasade gaur sortziere irtera ona egin zuen. Gero hasi zen, hirugarren minututaretik aurrera, indarra galtzen. Baldin bada, euskoa galtzen, orduan txasi zen. Segundu batean dira laurak, Iepa, Oraindik ere bai, nabarmen, parekiateko fituarekin. Gaur da, adibidena nabarmena gauza batena, Mikel. Aizea, aize olatua, ondoko itxasoak baino, indargio, gailendu eginda, hala baitere, osagai natural hori. Hemen, gure katamaranetik hartutako irudia. Ikaragarri gustatzen zait ikuspegi hau igon. Bai, baldaken zerrarin zenpitzen, Ontzi denak ere, babesnez eta ongi hornituanik ez dakit hori txarra ona den, alegia ez ote den hobea. Bat, eta bakarra baina indartsua edo asko. Ez naiz putzu horretan sartuko, baina begira, denak bete-bete egin. Bai Meirak. Nik uste, kirol mundua nola dagoen ikusita eta bat arraun mundua nola dagoen ikusita, aterako luketela beste babesle bat azaldu ezkero. Bai, lekua ez da. Haren izena jartzeko lekua, Bai. asmatuko lukete azkar asko. Bueno, Kaiku, ontzi bateko atzerapenarekin, hori ikusten dugu. Bizkaitarra traineroaren branka. Eta beste askotan bezala, ondarrotarak indartsu hasieratik baita Santurtzien. Eta Samertolameu gaur lehiakorrago edo. Jetxi behar baldin badira, nik uste dut hauen helburua izango dela duintasunez jaistea, ez? Jardun nintzen datu estadistiko batzuk eta begiratzen eta, bueno, esan behar dugu hause dutela hirugarren agerraldia, ez? Euskolabel Ligan Samertolameukoak. Lehenengoa, 2009an, 11. bukatu eta playoffean bera. Urte hortan hasi ziren gainera 12. playoffean txartela defendatzeko tokiak entzen. Bueno, eta gero, jetxi ziren, egin zituzten 5 urte behian, igo ziren eta 2016. urtean 12. Zuzenean bera. Orain pasan dira beste 7 urte, eta 2023an hemen dira eta arrisku handia dute berriz ere zuzenean. Ez dute bat asmatzen, Miguel, ez dute bat asmatzen. Bere egonaldiak urte betekoak bakarrik dira. Hori da. Eta horrek lagatzen dizun nolabait erremina, azkenean saiatu zara, izugarrizko alegina egin behar duzu honenekin hemen burukan aritzeko, bidaiak astu gabe, hartzen dituzten astinduak, halako joan etorriak astero eginda Galiziara, baina gainera hori ezin iraun, ezin egonkortu honenekin eta berriz bera. Horrek usten duen, aurrea begira usten duen ondoa, ez da? Kuadrilan, bajak, tristurak... Zaleen artean, bazkiden artean... Hori da, babeslentzat ere bai, babeslei buruz jardun gara bantxe eta denentzat da hori izugarrizko kolpea. Eta nik uste dut, David Costa prestatzaileak hain garbi, bera Kaikun arraunlari izan dakoa, eta hain garbi ikusten zuen hori eskatu ziola zuzendaritzari alegin bat, baina ez dagoenean zuloa egitea baina hobe da ez gastatzea eta zure apaltasuna onartzea. Hori gertatu da, ekarri dituzte aresetik bimutil, eta hortik aurrera dagoenarekin jardun bai, orain adibidez oso txukun ari dira gaur, baina zelkapenean urrutiegi daude, Santurtzik baino 8 puntu gutxiago dituzte. Mikel, joera bat, lehen arraun lagunak egin duena, orain Meirak, bigarren luzerdian laugarrenetik, ea ziabogan, lehen adina tiratzen duen, azpikoa. Ea, Ondarroa eta Meira, begira Ondarroa, begira. Hau orpanean hor, begira. Begira, Santurtzi ere ondo, baina tienak tira ditu, 5 eta 11, Ondarroa eta Samertolameurentzat, Santurtziri 5 eta 12, Kaikuri 5 eta 13. Hor kanpokaldean Kaiku ere suspertu da, pixka bat. Hirugarrenetik eta laugarrenetik badirudi, bigarren erdian, luzearen bigarren erdian, kanporantz hobeto joaten da. Arraun lagunak erakutsi dugu hori.
oso nabarmena izan da aldaketa. Eta orain segituan ikusi dut, Ondarroaren eta Meiraren branka segituan estriborrera begira. Helikopteroko iruditu. Hemen dira, Karma eta bere mutilak. Bai. Asmatu ezkero aberia egiteko dago. Bueno, eta ontzi erdian hor Istriborren txila biudez, Galiziarra, Urdaibain, garai batean astilleron eta goi mailan ibilitakoa, joan zen urtean asko sufritu zuen, ebakuntza bat egin zioten aste santuen bueltan, eta gero ezin, punturik honen etorri, mutila handia da, eta alderantziz aurten... Azkeneko 3 denboraldietan estropadarik gehien, orain txaria aurten ari da jokatzen. Eta Javi Polo entenatzaileak konfiantza eman dio, eta segi, eta oraintxe izango du sasoirik honen. Sasoi askotan horrek ematen lehiaketak berak. Egira, hauxe ikusi nahi nuen. San Bertola pelkula etorri dena nabarmen, 3. Baina, Santurtzi lehen kaletik ari da, eta hor da, segundu bakar batera. Kaiku berriz ere, segundu garrantzitsua galduta, bai. Karma golatu hartu du. Zer den, Txandan larri daudenak, sailkapeneko azken biak, aurretik. Eta ja, salbatuta daudenak, esate baterako, Bueno, teknikoki oraindik badaude puntu asko jokoan, baina hoiek atzetik. Begira, olatua. Rampaldore egota. Arranka sartzen. Marka izango da, Zarautzera etorri eta gaur ere, orain lantzak giro dago, nahiago. Bai. Mugituko espalitz, bihar ordu bikarte. Bestea. Hori, begira patroia. Enterano bada bera, Jacobo Gallo. Cristian. Zabertola beha, 2 segunduko arrenta errarekin, Jugarren kaleti datorrera bat, Zabertola. Kaiku atzean. Hor Ondarrutarra. Zuluan honetan. Olatu gailera. Santurtzi, Zabertola meuren parean. Estropada eremuaren bi ertzetatik doaz, baina biak azkarren. 34 palaterdi, Ondarroa. Orain Meirak metro gehiago egingo ditu, baina hori baino kerrago. Olatuaren norabidea galduko du. Orain zatu, Mikel, Bai. Harendik amoran ere. Bai. Nunez, horrespaldan. Ander Salasekin. Helikopterotik ikusita, Sterlan. Besoa bakarrik ez. Gerriti bera ere asko behar da, asko. Beso, proba, solo! Kaiko erori eginda, 9 segunduko atzerapena. Ondarroa ere, oraintxe Mikel, soka eteten aurrekoekin, Bai. Soka hori eteten ari da. Bai, baina Ondarroa eta Santurtziren artean 18 puntu daude. Zigorri kalkatzeko. Berotu da berriro Garma, berotu da. Oan nolatua. 2 segundo. Erraz ikusten da sotera, Han bestea jarri zaio. Eta Ondarroak ere hartu duga. Kaiku bera ere urrutia gurbili da, orain 7 segundo. ¡Solo remar! Hame Garma. ¡Esta hay que hacer atrás, campeones! Teknikoki eta txukun, elegante, Esan ari naiz urte osoan beste 1000 kontu bai, baina traineru hori landua eta teknikoki lortu du mailatxo bat, maila eder bat. Helikopteroko irudi hori gainera oso salataria da, Zerbait txukun ez dagoenean askar agertzen da. ¡Largo esta! ¡Coge aire! ¡Hay que llegar a probar! Begira, mugimendu hori egiten duenean, nola jarri den atzea. Atzeko arrufadura. Bueno, mentxe ditugu. Balizak 80 metrora. Orain Zuluan. Zabertola meu 2 segundoko atzerapenarekin haiek ere Zuloan da. Kaiku urruti, beste 3 hortxe. Oraindik bizi. Metro gehiago, azkar jarri da. Zabertola meuko aurrekalaria, azkara gehitxo galduta. Epa! Atera egin behar izan du, Bai. Moranek, ongi hendika Moran. Arrisko handia hartuta.
Zabaletik Ondarroa, Oskar Gomezek. 10:29 Santurtzik, 10:32 Ondarroak eta San Bertolameu. Irtean zosta bat aurretik Galiziarrak. Laugarren Kaiku 10:29. Begira, estiro horretik zijoan, nabarmen ziago hori, nola atera duen. Atera eta gero sartu. Bai. Zer den abilezia, Postu hori ez da txantxatakoa, Bueno, aste honetan urko redondean, esan digu. Bai, hori da. Kablea jarri ezkeroztik, kablea gauza honak, eta beste aldekoak jarri dituela. Bere ustez bat txarra, urko redondo diot, aurrekalari badan hor. Esperientzia unikoa eta... Sartu, eta askotan kableak berak ez duela usten, ateratzen, abileziarik ez bada. Ongi bilide handik amora. Abilezia, indarra ere, bai. Indarra. Hay que remar igual que el primero. ¿Vale? Bueno, Kaiku oso urrutu. Santurtzik orain. Brankaz, ontzi bat. San Bertolameu eta Ondarroan. Kanporantz, ontziak lehen ere Euskotraligan, alaxe gertatu da. Dezente azkarra godoaz. Brankaz, barrurantz baina. Orain, berriro ere, San Bertolameu metro gehiago eginez. Eta, gaur Mikel, estropadari pintxatzen eta estropada prestatzen, etorri zaidan bestea, Zarautzen pentsa zenbat edizio jokatu diren. Baina hemen entrenamentutan ia inorrezta aritzen. Alegia, Zarauztarrek ere, egoitza hori ebearen ondoan daukate. Zarauzko estropada prestatzeko bakarren bat astean etortzen da, baina bestela, gehienak estropada ere ezagutzen dute, estropadatik bakarrik. Honek misterio ikeragarria. Bueno, getariarrek bai. Getariarrek, behar bada. Tita batean, norabide aldatuta hementxe dira. Ahí va. ¡Bat! Zuen garaian eta egiten zen ituzten. Propio etorrik, getariara joan. Propiona etorrik. Hori da. Baina esan nahi nuke badira, esate baterako, Donostian edo. Bai. Zaiako badian. Asko joaten dira, gara. Edo Zierbenera. eta Getxon eta Bai. propio joaten dira. Zarautzera, ez dago joerari. Arrazoia, garbia dago, getaritik atera. Zarauztik ezintzea irten, denbora ere astean zehar ondo neurtzen da, eta denbora asko behar da. Klasiko bat izateko. Bai. Entrenatzaile honenek ere, urtean, 3-4 izarra honekin da bakarrik ezagutzen dut. Santurtzik uberriketan ari garen bitartean, segundoak pilatzen ari da. 5. Eta Kaiku zulotik atera ezinik. Eta segida, arra honen, Begira. Eta hemen konfiantza irabazten ari da, Sotera. Garrantzitsuena da, playoffari begira, argi dago playoffean txartela hor dutela, eta posik hartuko dute, bestela hurbilago dutelako etxiera automatikoki salbatzea baino. Eta sentsazio honekin bukatzea ligako jardun hau, hasierako hilabete hauetako uztaila eta abuztukoa oso garrantzitsua da. Gerokoak, gero kontxa dator, baterak zer, eta gero playoffa, baina ni daukadan irudipena da, aurtengo playoffa benetan lehiatu izango dela Ibon, oso gogorra, begira gaur ere, hemen goizian arkote izan da nagusi, ja ligako estropadan, San Pedrori 14 segundo, Lapurdi 15, baina, zailkapen nagusian Lapurdik 129, San Pedro 128 eta Arkotek 134. Biziri daude, estropada bat falta da, bihar Bilbon erlojupekoa jokatuko da, baina nolabait oso bideratuta dute playofferako txartela Lapurdik eta San Pedro. Jarri Lapurdi eta San Pedro alde batetik, bestetik Ares eta Bueu eta kategoria mantentzera joango den Santurtzi. Oso playoff gogorra izango da. Azken urteetako joera, azkeneko fiuzetan pintza bai, 11. Mikel, mailari eutxik egin eta nik uste dut, Beirarekin ari gara ikusten, Galiziako liga ari da, bera noski, baina hemen maila kompetitiboa, lehiakortasun maila iruditzen zait, handiagoa da eta playoffetan, ni normalean, Eskolabel ligakoak iruditzen zait, puntutxo bat goitik izaten du. Horain, arran egin behar du. Non eta Bermeo. Hori da. Bueno, Santurtzi, hemen da, 6 segundoko abantailarekin, Ondarroaren aurretik eta 7 San Bertolameuri. San Bertolameu hau ez da lehen luzean ikusi duguna, Ibon.
ez, baina hala ere ez da mildu pasaden asteburuan bezala, Ez da mildu. Laugarren kale ari zaik gustatzen, Mikel. Begira belauntzura, esaten du izan ondi datorren oraindik ere, Abisua. Hankarma ere. Morani. Ziabogau. Aurrezagoa ziabogau. Zast. Onaren tira egin dio. Amabost eta berrogeita esortzi. Zorik gabe. Oraindik denak atera egiten ditu balizatik. Ondarroari 16-0 Samertola Meuri ere bai. Eta orain Kaikuri 16 eta 11. Bueno, lehen txandako ontziak hemen ditugu azken luzean sartuta, bigarren posturako da burruka hemen. Ondarroa eta Samertola Meuren artean. Santurtziko oso errenta polita lortu du. Santurtzi gustatzen zait. Arronketa balada bukatu, eta zeinen azkar ateratzen den, atzetik zeinen garbi ateratzen den. Begira, bala hori zeinen garbi ateratzen den. Alberto hori animatu eta animatu, oso hartzen du. Bai. Izan legez, gora bera hundiak izan dituzte. Eta hor, Cristian, izango da, beroa eta petrala eta nahi duzuna, baina jakin izan du. Barkamen askatu, eta berriro lanera itzuli eta gogor. Zer dioen, Atzera, errekuperatzeko garaian. Azei, presari gabe, treniruari minik egin gabe. Ondarroa ere, lehenbiziko kalera. Oso abantaila onaren jabe, Santurtziarrak orain. 1000 metro falta dituzte. Epailea tartean, hor, biontzien artean. Ongi gobernatua dakarrela. Epaileak, bi epaileak dakartela. Berriro ere bukatu, eta korrekarik ez egitu. Begira Franco. Respira esa. Respira. Ahora que se está. Arrastroa. Ai, mano. Ai. Hogeita hamazazpi palada. Dantzan hor txopan Cristian Garma. Utxiak gogor egin da, apenas ikusten da palantzariko. Samertola Meu aurre hartu dio Ondarroari. Asko ari zai gustatzen, Santurtzi eta Samertola Meu ere, bai. Uste dut kale ari zaiola laguntzen, baina etekin ari zaio ateratzen. Hemen Cristian Garma Kantabriarra gaibatuta esan beharko dugu Castroren sufrimendua bukatzear dela, maila galduta, estropada guztitan azken postuan, arrastaka, baina ikusi egin behar da, eta entzun egin behar da, ara joan eta zaleek mutilei emandako babesa, txalo sorta, ikaragarria azken postuaren ostean. Begira, Kaiku zer egin du, keina egin aldu Kaiku. Ez dut uste. Bueno, begira, uberan, atzean utzi duen ubera, edo bestela nabarmen, beiraren bila da. Hori da, ez, edo kale hortatik ondo aibadia, guazen gu ere. Baina, ontzia ez da bil, guazen bila. Oso maniobra erradikalari, uste Jimen horren. Bai, 6 metro ditu, zerbait egin beharko du, azken postuan bukatu nahi espadu. Zerbait, bai, zerbait oso arraroa, bai. Begira. Ondarroa 2 segundotara du, Kaiku. Eta Samertola Meuk ere, nolabait piztualdia edo izan du, azken 2 minutu hauetan. Ea burruka dago orantzean. Na, Kaiku hartu duen. Bai. ¡Solo acabar! ¡Ahí viene! Hor da torrela bakarra batek. Gana launtzeko, zerbait egin nahi. Santurtzik txanda kontrolpean du. Larrinaga, begira, patroiak ikusten ditugunen, kanporan zindarra egiten, jarri zaie seinalek aurko giloren. Olainez, orain zuluan. Hor. Hortxe doa. Hori jarriko zaio, jarriko zaio. 3 segundo, Ondarroak Kaikuri. Santurtzi errenta mantentzen ari da, eta Samertola Meu ere bigarren tokian dato. Kaiku ikusten dut, atzia dantzari. Baina berriro geratu egin da Kaiku, 6 segundora orain.
geratu egin datzea. Izan du momentu bat, baina... Síguele! Sigue! Hauen gatik ere pozo hartzen dut, Mikel. Bai, beste itxura bat eman dutela. Bai. San Bartolomeu begira, 5 segundora hurbildu da. San Bartolomeu luze honetan oraingoz azkarrena da. Santurtzi baino segundu bat edo bi bizkorra. Santurtzi 0 paletik sartuko da, orain txezuruan. Azken 80 metroa. Zameira olatu, Santurtziko Sotera hemen datorba. Hemen da Sotera. Lehen txanda Zarauzko lehen jardunaldian. Bai! Santurtzik irabazi du, 21-16. Bigarren, Meira, bai Meira. 21 eta 22. Ondarroak eutxi. Hirugarren ondarrutarrak. Bai. Eta orain, bai Kaiku. 21 eta 29 ondarrutarren denbora, Kaiku. 21 eta 30 eta Cristian Garma orain lekandari babesa ematen da mutilak txalotzen. Erreferentzia hor da, Santurtzik irabazi du Zarauzko lehen jardunaldian, aurrenengo txanda 21 minutu eta 16 segundo. Orain, Merkatal aholkuak. Arratsaldeon berriro guztioi, zarautzen gara, eta momentuz, gizonezkoen lehian, lehen txandan azkarrena Santurtzi, 21 eta 16. Bigarren San Bartolomeu, 6 segundora, Ondarroak 12ko atzerapen izan du eta Kaikuk 14ko. Aurrera, Eritz Hernandez. Gurekin dugu Markel Elortza, Markel zorionak. Bueno, lehen da bizi gure ikuslei komentatu behar, Castroko asteburu baino lehen, Markelek bere eskuinankako 5. metatarsoa utzi zuela, eta guri komentatu zigun, bueno, gaur aurtengo denboraldia ia, bueno, agian eginda zuela, ez hemen dugu arraunean, ez dakit nola zauden fizikoki Markel. Bai, zuk esaten duzun bezala, hori hasierako medikoaren partea, ala zen, 30-40 egun eskaiolakin, eta egia esan, 10. egunean kendu zidaten hori eskaiola, eta ipin egin zidaten hori walker bat, horrekin jazapaldu nezake, eta 20. egunean, berriro hori, errebizioa egin nuenean, ikusi zen hori, bi lekutatik abertuta zegoela, eta hori, leku batetik ondo soldatu egin zen oina, eta bestean ja beteta, vamos. Bueno, lehiari daukionez, Santurtziko trainero behartzuen, horrelako estropada bat. Galizian, benetan lana ongi egin zenuten, azken postu hori asko aldendu, gaur hasi eta buka nagusi. Bai, argi zegoen, Oraingo helburua dela hori, Meira hori, puntu bat sartu, baten bat erditik sartzen bada hobe, eta leku hori, azkenengo postu hori ahalik eta azkarren saiestea, eta hori, playoffak finkatu, eta gero hor prestatu. Playoffa behiz jota kasute, ez dakit kontxarako begiren bat eusten dizuen egoera honek, ez dakit kontxa badagoen Santurtziren buruan? Ez, momentu honetan liga garrantzitsuena da, azkenean liga badakizu mantentzen bagara, eta gaur emandako mailarekin, bagenekien, hori aurreneko estropadetan ez dugula gure maila eman, baina gaur ikusi egin dugu, hori, gauzak ondo egiten, hor egon gaitezkela. Bueno, Markel, zorionak disfrutatu eta animo. Gauzatxo bat, gaur, Idoia Brazolaren aita hilda, eta berarekin itxe egin dugu goizean, eta esan dut hori estropada arentza joango zela, eta hori, egin izan dugu, eta berarentza da. Bueno, gure partetik ere, berari animo handienak. Bale, eskerrik asko. Venga. Ezarkada bat, hemen Idoia Brazola lagunari, benetan Santurtziko arraun elkartearen mesederako lan asko egiten duen emakumea. Bueno, hemen da, Cabo da Cruz. Cabo da Cruzen eskifaian gaur kanpoan geratu dira Roberto Fernández, baita ere Damian González, Marco Antonio Silva, eta patroia ere, veteranoa kanpoan da gaztea barruan, Triñanez. Hori da Triñanez eta treneroaren frankaldean aldaketak egin ditu. Prestatzaileak eta pasaden iganten estropada harrigarria, denboraldiko honena, eginda dator Cabo. Begira hemen Getarian Aristi Muñoren kokapena, albistea izan daiteke, ez? Bai, eta berriro ere horrenketik zelaiaran, Igor Gomez, boskarrenera, Aimarrira hola laugarrenera karrita, eta berriro ere, Miguel, Iñaki Duzin, estribor laugarren tostan. Lekitxaren artean, Kepa Aginaga,
Titularra gaurko honetan Hori da. Ababorren. Eta Ari da errekuperatzen. Jartzen, eta osterare Kordobilak eta bigarren tostan. Patxibilo sartu du, Aritz Morfi, Igor Sánchez, eta estriborrean berriz, Akarregi eta Urtueta. Ohiko aldaketa, Lekitxarren artean. Hemen laugarren kaletik hori jo, eta albistea, aste honetan, Iriondo falta dela. Gaitza jota, kanpoan, ondo ezi. Bai, urteak egin dituen zeran, astean gainera, Manrik laugarrenean, Andoni Campos ostera ere aurrekalari, eta Patroi Mikel Anderretxegoien, izan dezagun gogoan, Martin Leboran aritu zela Apoilon igandean. Bueno, hementxe ditugu, lau ontziak, epaileen agindutara jokatzen. Giroak osatzen ari da, Bai, pixkanaka. haizea utxaren urrengoa, orentxe bertan anemometroak 3-4 kilometro orduko markatzen dizkigu. Urako orantz, oraindik, zazpiak eta 14 minutuan, horixe, Maria Taulak dioena, orduan buelta hartuko duela, zaindu beharreko unea dago, Azken minutu hauetan indar gutxirekin. Bandera txurian, semaforoak enukarri, korri, bai, berdea! Oante, Hor dira Laura. begira, lau aurrekalariak baborretik, teoriak behintzat, estriborretik eskatzen duenean, teoria hutsa. Bueno, gogoratu, ontzi hauen artean horiok 85 puntu ditu, errenta handia, Kaboren aurretik Kabo 81, Getariak 76, Lekitxarak 75. Gaur Kaiku kale egin du, eta hori albiste hona da, Lekitxarrentzat, 8. postu horretan sendotu alizateko. Ez da tor, asteburu on bat egitetik, Lekitxarrak, zure mailarik onena ere, akutxe ez da gutxia horik ere. Zeran, Galizian, eta irterean ere atzeak geratu da. 2 segundoko atzera dena. Kabo buruan, Mikel, nizurra eta lurrutzi nizuen. Bai, beste eguneko erakustaldiura, ikaragarria izan zen, eta hori gutxi balitz, gero, astean zehar, zera, Coruñako diputazioaren saria jokatu, eta berriro irabazi. Bai emakume eta baita gizonezkoetan ere, ez daukate aurkaririk gaur egun Galiziako kluben artean. Eta orain denboraldiko estropadarik onenetara, horrela zan daiteke, unerik gozoenean, unerik distiratxuenean, edu da Poiloko taldean. Begira, Orio eta Kabo aurretik dira eta Santurtzirekin konparaketa eginda 5 segundo bizkorrago. 5 segundo bizkorrago, minutu eta 40 segundoko lanean. Hemen Orio, pixkanaka, iruditzen zait bere mailarik onena ere hartzen ari dela. Oraindik ere, onenen gandik pare bat koskara. Baina, jantean Poilon ez dago ona egin, oso ona egin. Ostu ere, bai. Rankaz, orain iruditzen zait aurreko txandan eta Euskotren Ligan ikustakoen arabera, baldintza onak izan ditzake. Kitxarra 2 segundoko galerarekin, hala eta guztiz ere, Santurtzi baino 4 bizkorrago Lekitioko. Ira zeharraunketa ezberdin, Hiru ontzi, Kabo bizien gaur ere, 38 paladan, eta Orio presari gabe nola dakarren koperan. Kabo bizi, oso mutu indartsua ditu. Hemen Lekitxarra. Zerdian, Akarregi. Laugarrenean, gauna. Tika nagusia. Aldaketa asko egiten ditu, Mikel Osertzek, baina beti aldaketa neurtuak eta beti sartzen dituen arraunlariak tosta perean. Beti. Eta hauek larri bini, entrenamentu bakoitzean, 18 mutil, igoko ditu trenerura osartzen du. Ez dauka zalantzak. Beste segundo bat hori. Txukun ari dira, 3 minutuko lanean, ontzi bat Kabo hori eta Getariari, eta ia 2 Lekitxarrari. Hau ari da lortzen, azkeneko asteetan, Hondarribian egin zuen hori hau beste estropada oso ona niretzat, progresiboki, bere tandan, segunduak atereaz, bere txandak idei, hau ari da lortzen azkeneko asteetan. Iragarriagoa bihurtu da, Bai.
Agustuko hori jo, ustailekoarekin Lehiakorragoa. Zazatik berak esana, gogoan dut Donostiako estropadaren ondoren eta Lekeitiokoaren ondoren, gola 15 egun izan zen Lekeitiokoa baino, lehiatu gabe ere, aritu direla, zenbait estropadaren. Cabo, Ubeta eta Luis González. Markatuz. Getariarra. Begira zelaiaren, Baurrankekoaren ere keinuan. Begiratzen dio Baurrankekoak Baurrankekoaren arraunari. Zapulu aldia txarra. Olatu abitsua, dan bada. Unda 50 metro. Orio tartea hunditzen ari da. Ez dira txarrak, aurtengo Getaria hori 4, Kabori 5. Eta Santurtzirekin konparaketa oso aipagarria da. 15 segundu motelago Santurtzi, lehen txandako garailea, orain buruan den Oriorekin konparatu. Giroa ere gozatzera, Pantalla oso, Campos 3. Zast. Apenas tirado, Hau eta 55. Getariako bea nabarmen, Kabok baino. Atxiago. Kabo atera egin du. Ekitxarra ere. Ekitxarrak. Bueno, 5 eta 6. Ekitxarraren denbora. Orio, lau eta 55, Getariak 5-0 bat, Kabok 5-0-2, Ekitxarrak 5-0-6. Gero, bigarren txandan azkarrena izandako Santurtzi 5 eta 12koa markatu du. Ziaboga ostean, Orioren errenta gora. Orain zer gertatzen den, Orio eta Getariaren artean. Horten niko izan dugu, Getaria bigarren txandan Oriori poparean, segunduak errekuperatzen. Eta hemen goran egon nahi baldin bada, poparean asmatu egin behar da. Haizea oso apal. Irtera talmuako balitzetako bandera txoiek erorita eta anemometroak bat 2-3 kilometro orduko markatzen dizkigu. Getaria, Kabo, Laurak, euren kalearen estribor aldetik. Bueno, Getaria bukarako ematen du prestatzen ari da. Hoita mazazpi palaterri hoita emezortzi, Hori jo aurretik, nabarmen. Getaria Kaboren aurretik baita ere. Saian zeta Joriz Etxeberria, erritmoa markatuz. Babor lana. Txegoien, Getariako semea. Haze lana patroia begira, Diferentzia gora. 9 segundu. Saca mano. Esoak atzetik azkarratera, hor geratu gabe. Zola egin du mutile izikele. Bai. Dotore. Eta hor obeditu egin behar da, alden neurrian. Robota bezala, soldadoa bezala, Hemen atzetik gurukan. Utzi erdi bat zartuta aurkariei hor, bigarren posturako Getaria. Txasaio hartzea, unasi. Hanberdeak ere, erne. Kaletik ere ondarri. Listo! Unai! Txikitu legetio! Zaiatzen ari dira, baina Orioren abantaila gora doa, 11 segundo. 11 segundo eta 11 garaipen. Orio olatuan, Mikel. 11 garaipen, Oriok Zarauzko ikurriñan. Palmareseko erregea da. San Pedro Kaikuk eta Hondarribiak 5. Eta Laurekin Santurtzi eta Urdaibai. Hogeita emezortzi palaterdian, eta txanda txikitzen ari da, 8. minuturako. Ana jarri zaio, beira. Ez du txarra txegoienek. Eta nondik ari da, bere kaletik. Laugarrenetik. Bai, ez du mugimendurik egin, jarraitzen du bere kaletik. Gaur niri nabarmen gehien gustatzen ari zeidan jalean. Edo, handikari dira, estropada honak egin. Bestera batera esan. Buena pasaz, horretik, babor. Orio txikitzen ari da, Oso luze hona egiten ari da hori.
Pentsatzen Getariari luze honetan ia 10 segundo. Acabar, solo acabar. Hendikan 360 metro falta di. Zuloan 36 palada, olatu gainean 38 palada. Horrek zer eskatzen du, une batetik bestera, kasu honetan mutilek aldaketa egin behar. Bizitzeko edo moteltzeko, eta beti ere zentzua eta blokea galdu gabe. Lekitxarra 22ko atzerapenarekin, ala eta guztiz ere, lehen txandan garen izandako Santurtzi baino 5 bizkorrago. Orio txanda apurtzen ari da, Getaria begira olaturen batatu izango du esperantzak, atzerago ibili da. Horrela bere kalean, Getaria nahi bada bere kalearen estriborreko ertzean. Hori hori bai, ongi horre lagunduko die, ziago gartzen. Bueno, maniobra bere ala, 120 metro. Earra dio, etxe goiene. Horrein makina martxan jarrita segi egin behar dago. Prepara. Ziago, Solta. Campos, prepara. Campos. Abizua Camposi. Campos aurrekalariari. Atento. Eskarregi. Sartu. Ludio. ¡Qué buena! Aitzakiari gabekoa. 9 eta 59 gelditu dute kronoa. Bueno, Getaria ere prest, ziago garako. Zetxabek. Bai. Garbi, Getaria. Bai. Arazori gabe. Antiago Davila. 10 eta 14. Akara itxarreko olatua. Eta Juki ere bai. Kabok 10 eta 21. Lekitxarrak 10 eta 24. Santurtzi baino 5 gutxiago. Irudipena daukat, Mikel. Lan erditan horiok Kaikuri 40 segundo azkenengoari. Asko, Asko, esan igon. Ez, harintzen esaten, irudipena daukat, Lekitxarrak, ketxon ziaboga estriborretik hartu ezkeroztik, normala izaten da, konfiantza pixka bat galtzea, eta pasaden astean ere bai, eta gaur ere, kostatzen ari zen. Ez dakit horrek eraginda den, edo ez. Hori, nabarmen ondarribiari ikusi diogu, pasaden urtean, gertatu zitzaionaren ondoren. Eta horre, esperientzatiko arraulari daude, bai. Batian edo bezutan. ¡Tribore, Ikearri ya! ¡Qué buena, carajo! ¡Grande! Hemen hori jo. ¡Eres un grande! ¡Earra, Urresti! ¡Demuestra! ¡Atzea! Getariarra, egun berezia dela entzaten. Hauna, ¡Atzea! no, patroia eta Urresti. ¡Atzea! Aldearreko urtea, beti ordezko edo gehienetan ordezko. Sigue acabando, Bai. Eta hemen ia beti titularra. Hori da. 26 paladan kanporantz. Segi egin behar, segi egon behar. Egosko. Bueno, Getaria ari daba eusten, Ziabogan ia 15, hori Getariari orain 16. Getariaren inguruan, zango dut pasaden astean esan dakoa. Dagoeneko oitu egin gara, zailkapenean, iaz 5garren, 6garren, 7garren ikusten, baina hori ikeragarriz konbenituko lana dagoen. Etxeko jendearekin, herriko jendearekin, eta abar. Eta aurten ere, mailari arazori gabe. Acaba como se ve al sitio. Al sitio. Kabo asko erori da, Begira, Kabo eta Lekitxarren artean 5 segundo bakarri daude. Bizkarra, hoxe, bizkarra eskatu behar. Ara, atzetik nordoan. Dani Perez. Pero, laugarren kalea du. Orain izan dezake, horrengo 2 minutuetan, nune gozoa, kale gozoa, Oriok. Kabo hori hogeita ze, Mikel. Asko da. Getariari Ziabogan 14 erdi, orain 18. Ontzi bat, zat. Señaleriek onena, hautsa izaten. Txandan, abantaia modu progresiboan atera. Vamos a por Getaria, ¡ahora! Hemen Galiziarra. ¡Ahora! ¡Beisma! Guti da Getaria, 9 segundo. Atzean geratu da Kabo. Lan pinaketa ere bai, esan dugu aste artean. Han Artako diputazioaren, Koruñako diputazioaren lehia jokatu zutela. Gero bidaia. Beti ezin baita, alegia otorra beti ezin baita 7.000 revoluziotara jarri. Eta hortan jardut ematzea, badakizu zer dagoen. Mekanikoari bisita egin behar Hori da.
Garua, Borobil. Lekitxarra. Borobil izan nahi du, Borobil horrek garbi bukatzeko. Bueno, lehen txandako danak atzetik izango lituzke, Lekitxarra martxa honetan bukatuta. Santurtzi baino 6 bizkorragoari baita. Morantz, 35 palaterdi, Lekitio. Patroien aginduak, askotan arraunketa estilo ezberdinak izanagatik antzekoak, Banda bateko edo beste izkatu, Borobil du, bukatu, Horiok zenbat zituen Getariarekin. 14 erdi. Orain 19. Eta beste 200 metro. Empaqueta yo no ataquia. José. Esto kostan baborre. Deita segundo. Ikiarri ja. Saca. Horrelako musikarik ez dago arraunlariaren zat. Musikak oso askoak izango dira baino. Patroiaren zat ere, ababorrera begiratu eta San Anton mendia eta bere herria eta zenbat oroitzapen, zenbat entrenamentu, zenbat burruka. Eta hemen nabil, hori jotarren ontzian txopan, hemen noa. Zarauzko estropadan aurretik. Hori da. Gaintxoinek zukutu egin berritu. Begira, zerrentak. Ikuspegi oso adirazgarri da. Ea zer erabaki hartzen duen orain, etxegoinek, Lekitio baborretik edo estriborretik. Hankaposek orain, hala da gutxiago galduta, bai. Atera du pixka bat. 15 eta 16. Santurtziri 42, Cuélgate, cabeza. Lekitio nondi libratuko du. Estriborretik. Anetxabek heldu dio. Cuélgate. Irudipenak gutxiago atera dituela orain, bigarren txandako. Getariak 15 eta 35. Hemen Boiroko gorria. Txago Davila. 15 eta 46 kabo. Oso zabaletik, orain ere Lekitxarrak 15 eta 53. Santurtzi baino 5 gutxiago. Orain, ea hori jo, eta Getaria, orain alde batetik. nik esango nuke, hori jo, bere kaletik edo oso urruti ez behintzat. Bere kaletik. Getaria jodu lehenbiziko kalera. Bai. Orain, Mikel, alde batetik gustora joan nintzateke, horioko treneruan, bai, alegia aurretik eta bar, baina bestetik enuke nahi etxoinen lekuan egon, edo salsamendirenean. Erabaki egin behar. Kale osoa, estropa eremu osoa libre, zer egin. Bigarren luzean txikitu egin baldin badutzo estropa da. Horti, segi. Hori da. Eta badirudi horretan txari dela, Eta sentsazio honak ez baldin badituzu, aldatuko duzu. Norabidea luzerdian edo, komeni denean. Eta gero nik uste dut patroiarekin konfiantza izan behar dela. Ea, ontziak zer eskatzen dion. Itxasoak nahi baldin bada zer eskatzen dion, une horretan patroia. Begira, ondarri biharrak. Oye, Campos. Buka. Hemen da hori. Buka. Prepara Villa. Bat. Sí, ahora. Cambia. Aldaketa. Batu hartu duen seinale. Kabo mugitu da begira. Trenean eze jodu estriborrera. Zerbaiten bila, hain urruti dagoenez, galtzeko ez du gauza hondirik, Kabo. Saca. Begira kosta hori. Échate, Campos. Luzea hasi denetik, beste 3 segundo hori jo Getaria. Kaleari eusten dio, Mikel, Barre. Getaria bakarrik, kalez kanpo, bere kalez Barre que lo. Erra ahora tú. Bola de bandera. Ahí va. No. Saca. No. Osatzen ari dira. Horke kanporan zolatu, begira. Hori, etxegoenen postura. Bai. Errenta oso handia. Hori olatua. Errenta oso Kanporaka, handia. bultzakako indar hori. Getariarrak oso marinelak eta estropa deremu ondo ezagutzen dute. Eta hala eta guztiz ere 22 segundo. Getaria ere
Al sitio, prepara. Getaria momentuz, bigarren postuaren jabe da, bentaja itzugarriarekin. Ba, urteko estropedarik onena Hondarribian bikaina egin zuen, Boiron ere bai. Egira orantxe, norabidea aldatzen. Horixe eskatuko dio, Anderri, eta orain Mikel begira, orain ari da egurra saltzen. Orain ari da egurra saltzen. Txandako bigarrenari ia minutu erdi. ¡Cólgate! Bai, Salsamendi bere ontzita. ¡Cólgate! Chiquito, Motilla. Chiquito, Negueto. Sinestu pixka bertzai. Latigoa bakarri falta du. Sinestu pixka. Ahí va. Alegia zukutzen ari dela. Ba. Estropalaria. Badaki asko dagoela jokoan, eta gauzak alde daudenean eta ekipoa zartako, sakatu eta eutxi. Acabar. Iru momentu. Hola. Atento, Irua. Atentos. Y esta es la buena. Erne, Kabo eta Lekitxarraren artean atzean, iri segundu bakarrik, Galiziarren alde. Abantaila harrigarria, Mikel. 30 últimas. Salta, Campos. Tropa da ere orain zeharkatzen edo erdikaldera etortzen, nik uste... Baina gehiegi gabe, Bai, erdikaldera. Bigarren gora, behar bada. Baina azkeneko 2 minututan Getariari 6 segundu sartu ditu denean. Guk dugun ikuspegi honetatik nahiko nabarmena da, olatuaren horabidea joera. Baina hanka olatuare izaten da, askotan surfistek ere zuzen joan gabe, azkar asko egiten dute bidea askotan. Hemen daba hori jo, ia minutu erdi bigarrenari. Saltar! Eskizioa, bere txandan. Ordaba hori jo. Salta! Orio! Bai, Orio! 20 minutu eta 20 segundo. 20 eta 20. Lehen txandako garailari 55 segundo. Getaria dator bigarren. Getaria enkalera etorrita. Ia minutu erdi. Hemen dator Getaria. Getaria 0 kalera, hau epai, bigarrenetik. Bai Getaria, 20 eta 59. Nola erori den, Begira, Iker Castillo, Joker Rodríguez, denak, Mikel Begira. Kabok eutxiko dio, txandako hirugarren postuari. Untzi bat, Lekitxarrari. Bai Kabo, orain Lekitxarra. Bai Lekitxarra. Kabo hirugarren, 21-0-6, Lekitxarrak 21 eta 16, hauek ere, lehen txandako garaile izandako Santurtziren aurretik. Erne, ohorezko txandako entzat, langa, goian jarri baitu, hori jok, 20 minutu eta 20 segundu. Hor dira alegin handia eginda, Salsamendiren mutilak iragarkia jaun Andreok, eta berehala, ohorezko txanda, Zarauztik. Arrautzaleok, arratsaldeon, Orion gara, Zarautzen gara, Orioren garaipenarekin orain arte, bi txanda jokatu eta gero, Zarauzko ikurinari dagokion lehen jardunaldia da hau, Oriok 20 eta 20. Bigarrenari Getariari 29 segundo, Kabori 57, Lekitxarrari 50, gero Santurtzi, Zamertolameu, Ondarroa eta Kaiku. Hende asko oraindik, Zarauzko ondartzan, eta protagonista dugu, noski, Eritz Hernandez lankidearen ontzian aurrera. Alaxe da, gurekin dugu Joritz Etxeberria, pozik, bera komentatu dugu 30 segunduko abantaian aitzutela, baina, bueno, 29 ere ez da gaizki, ez? Ez, gara. 30 esaten genuen, 29 gara, ja. Baina kostekin, ondo, bar guztu. Bai, bueno, laugarren kale hortatik erten dezue gaur, bueno, kale hortan mantendu zedate azkenengo momentura arte, ez dakit, gustatu zaizue mintza, laugarrena? Bai, batez kanpoa hasieratik oso ondo atea gea, eta bigarren larguare bertatik indeu, eta egia esan bai kanpoa eta bai barua guztuagoa zen, da bukaeran pixkat hiru aldea jodeu golatuak, baina bai, nahiko zuzen.
hori orientzako, bueno, estropada berezia da Zarauzkoa, zuen entrenatzailea Jon Salzamendirekin izan gera hasieran, esan digute, bueno, historia dela eta Orio ikurriña bila datorrela honea, ez dakit, nahiko izango aldago, hau ikurriña hori bideratzeko? Bueno, nahi deuna bintzat bilarra horrezko txandan sartzean, da behaien paren ikusi, haber nola moldatzean, hui falta zaiguta ikusteko. Ikusten altzeate, bueno, leia emateko horrezko txanda horretan. Nik uste gaurratea deun bentajakin da, betikan gora guaz, eta askotan beti gora joana peligrosuago izatea, eta ez da gau ezer galtzeko, hasi que hortaxateako da. Bueno, momentuz disfrutatu horitz, denbora izugarri ezarri duzu eta ikusiko dugu, non usten dizuen horrezko txanda honek. Hoi da, eskerrik asko. Bueno, nahiko esan digu, Iuritze Etxeberriak, eta ea orain horrezko txandan ze gertatzen den, lehen kaletik Donostiarra, bigarrenetik Urdaibai, hirugarrenetik Hondarribia, laugarrenetik Zierbena. Hemen Igor Makazagak prestatutako eskifaia. Denok espero Ez genuena, dago Mikel. ustekabeko handiri. Bueno, aurrekalaria, nahi baldin bada. Bai. Adrian Meiz oso, pasaden astean ere meilan aritu zen, gehiagotan ere bai, eta hartzalik geratu da lehorrean gainerakoak, patroi arkaiziaz, eta denok espero genituen gainerako 12. Bueno, eta hemen Iker Zabalak, nolabait ustegabekorik ez gaurko honetan, bere eskifaia aztertuta. Hori da, pixka bat, bueno, espero genuena, Etxaniz Estribor espaldan, Medina sartu du, Ojeda Babor espaldan, gainerakoak nik uste dut, espero genuken. Goikotxa eta bero, geratu da kanpean. Hondarribia ere, zer esango dugu, ahontziarekin. Bai, baina azkeneko aste honetan, pasaden astean ere bai, ikutu bat eman dior baino esponda espaldara, eta badirudi aurrekalari ondikolaren aldeko apustu egin duela, Bueno, Mikel eta Orbañano. hemen aurreko asteburuko garailea, Zierbena, alde batetik Azerbi utzi du. Gaur kanpoan atsedena eman dio eta Bizente Gaztea sartu. Bai, gehienetan Bizente Gaztea bosgarren postan aritzen da, bigarrenetik, hariko da gaur, Estriborretik ere ikusten dugu. Bai, eta Kamargon ari zenean kontrakekoa zen, Estriborretik. Konparazio batera, Mikel, pasaden igandean bandera irabazi zuen 14koarekin alderatuta, 5 aldaketa egin ditu Dani Perez. Eta nik uste dut, goi-maila kontzi hauen artean, nahi baldin bada ordezko gehien, edo gutxien sumatzen duena ordezko aldaketa, zera pera dela, Zierbena pera dela. Konfiantzaz gainezka ditugu une honetan. Eta kalea ere ona du gaur, Bai. Orain behar du urak aldatzen, Nik uste dut dagoeneko ura berantz hasi dela. Erne bandera txuria goian. Arribi, Zierbena, atención. Bai! Ona, Ea ba, hasi da horrezko txanda. Donostiarra eta Zierbena. Bai, Hondarribia danak branka aurretik sartu nahi. zua. Eskatutu dituzte esaldiak, podromoan zelaxe. Donostiarra begira, ostera ere, Bizi hasieratik. Hori badu Donostiarra. Gero badirudi, azken aldian, bueno, kosta egiten zaiola, 12-13 minuturik aurrera, onenen, bandera irabazten duten horien erritmoari ustea, neaurzat gaur ere hasieratik. Eta hemen danak, helburu handiekin, gogor, begira Urdaibeiren hasiera, Donostiarra beti irtetzen da bizkor, baina gaur, Bermeo bera ere, une honetan Orio baino 2 bizkorrago. Ea ba. Bai, eta Urdaibairi joera hau ez genion ikusi pasaden astean, Galizian. Bi estropadetan, bigarren minuturako GPS-ak, bere GPS-ak dagoeneko atzetik markatzen. Bai, begira gaur, minutua pasa da eta horrezko txandan buruan, eta hori 3 segundo. ¡Ay, suelta! ¡Ay, suelta! Beste dato bat ere bai, itxikeria bat dela esango dute batzuk, baina esan egingo dugu, horretarako gaude eta Zabalak, beti, ofizialki, eskifaia jartzen du, eta gero, pare bat aldaketa idu, ia beti. Gaur ez. Gaur, iragarritakoa, hoixe bera ikusi dugu orain lanean. Pasaden astean belarritatik tira genion, hemen. Ez da tiruditzen, horregatik. Ez da asko keskatu gura nuk esan dakoarekin, Tirakoagatik. Donostiarra pixka bat, Estriborra dela jodu. Zierbena, 4 segunduko atzerapenakin, sufritzen.
laugarren kale horrek, badirudi, orain arte behintzat, bigarren erdian hobeto funtzionatzen du. Batipat eredu garbiena Arraun Lagunaken eitzan da emakumen lehia. Bai, baina, duela ia bi ordu. Asko aldatu da. Bueno, ordu terdi. Baina asko aldatu da. Keragarri aldatu. Donostiarra bigarren kaletik, Zierbenak ere, estriborrari heldu dio, Hondarribiak ere bai. Hor korrontea mugitua izango da. Hondarribia ikusi dugu, Hondarribiari buruz izan behar dugu Castellonanketik, azkenean Galiziako bigarren estropadan, beroketan min hartuta, etzen bera jardun eta ondikola, jarri behar izan zuen hor entenatzaileak, eta noski horrek ekarritako gero aldaketak, pasa esponda brankari lanetara, eta bat. Donostiarra begira, estropadaren buruan jarri da. Oriorekin konparaketa egiten badugu, Orezko txandako buruan doan Donostiarra, 3 azkarrak. Zierbenarekin hau harrituta, Bai. Segundo kalduta, laugarren kaletik. Orain hor dago egonkorra. Begira, nabarmen, Donostiarra bigarren kalera joan da, Hondarribia laugarrenera. Ze burruka latza gaur ere. Donostiarra, Urdaibai, 2 segundura Hondarribia, Zierbena Laura, eta tartean Orio, Hondarribiaren denboratan 3 segundura. Zaldi jendea horren Zierbenan. Patroia ere handia, Borja Gomezen palmaresean ligarik eta kontxarik ez da agertzen, baina... Patroi, ona. Hau maian Amunarriz eta Gorkarekin eta hauekin esertzeko ez dago nekara zori. Bueno, ea maniobran. Donostiarra buruan dugu. Donostiarra buruan eta poparean luze onak egiten adaki Donostiarra. Horten guztaldean ere horrela irabazi zuen. Etxeko bandera. Aitean Donostiarra. Ia traineru bat, aurkariei. Almeiz oso, atera behar izan du, Azkaretek. Moldatu da. Estriborretik bezala, begira. Hondarribia pasatxo eta Zierbena ere bai, nahi baldin bada. Bueno, moldatu dira. 4:53 Donostiarak, Urdaibai 4:55, gero Orio 4:55, Urdaibiren demoran 56, Hondarribiak eta 58 Zierbenak. Eta orain, ontzi bat, Donostiarak Urdaibairi, Laura, Hondarribia, 5 Zierbena, Urdaibairi jarri zaio, Orio orain, bigarren alitzateke Urdaibirekin berdinduta, Segundu bakar batera, biak Donostiarraren atzetik. Urdaibairi iruditu zait lehen, olatua jarri zaiola eta. Eta Hondarribia ere hor, Hondarribia ere 2 segundora. Hondarribia ere hortxe da lehia. Hemen kontua da txanda honetan, ea Zierbena orain txarida sufritzen gogotik eta larrutik. Bai, Zierbena orain, une honetan, 5. alitzateke, hor tartean Orio sartuta. Ea orain. Begira Urdaibai. Urdaibai aurten estropadak bigarren luzean txikitu ditu, barrurantz. Ikusten da gainera gogotsu dagoela kuadrilla hori, Hondarribia bigarrenera. Atzeratu den bakarra Zierbena da, besteak ongi erantzuten ari dira. Donostiarra 6. minutuan eta eusten, ontzi bat aurretik. Donostiarra eta Urdaibiren artean 2 segundo, eta Orio izango litzateke hor aurkaria, Orio momentu honetan, estropadako bigarren postu horretan legoke, Urdaibai kolatua. Urdaibaik errenta hartu du. Begira ze, enfilazio ezberdinak, batak eta besteak. Begira, karo, Urdaibai lehenbizikora etorri, eta orain Baborren enfilatua Gorka. Hondarribia 5 erne, eta Zierbena 8. Tarteak zabaltzen ari dira. Urdaibaik orain egin izan ditu aurten aberiak, 7. minututik aurrera, aurrengo 2 minutuetan.
Orio, hirugarren alitzateke, Hondarribiaren aurretik. Getza, bira batara! Hondarribia eta Zierben aurain ari dira sufritzen. Bai, Traineruko galera, horrek, Galipoekia hiru. Escúchame, mira la paradeta. Esta hora ya estamos. Jarri da aurretik. 5 segundo, 3 atzetik zen. Miguel, 6. minutuan 3 atzetik zen, 2 aurretik jarri da. Lantzatuta dator. Momentu hontan, Orio baino segundu bat bizkorrago Urdaibai. Beste denak atzetik. Hirugarren Donostiarra, gero Hondarribia eta Zierbena 10 segundora. Urdaibai Zierbenari 8 minututan 10 segundu. Begira. El pelikula ikusi dugu, ikusi dugu. Tenemos cacho malo aquí. Ara. Hori batetik eta orain zentzen erariko. Txanda pirrintzen ari da, begira. Baina Orioren demora ez, Orio segundu bakar bat legoke. Txanda orain ari da txikitzen. Bai, txandak aurkariak egurtu ditu. Zierbena 12 dago gune honetan. Donostiarrakia nola erantzuten duen. ¡Vuelve! ¡No es pintar! Oso bizi, Orioren denboratan. Hemen da Urdaibai. 37 erdi zuloan, Mikel. ¡Calma! ¡Vete! ¡Corriente contra aquí! Korrientea kontrako. Ura aldatu izan da. Bueno, zazpirak eta 14 minutu zen, eta orain dira eta 23. Tiro bat bezala dator, Bermeo Urdaibai. Hori, bigarren txandako garailari, 2 segundo. Txandako aurkaririk gogorrenari, Donostiarrari orain, 5. ¡Calma, mutilla, calma! Calleja eta Kaion erritmoa markatu. Lasai, babor, recto, babor! Baborrei oraindik ere. Mira, Hondarribia Donostiarraren parean. Mikel, atento, Anazkarazia bizua. Jarri zaio, Mikel. Jarri zaio, begira. Eta Zierbenari ere, bai. Bai. Ja, Zierbena urruti dator. Errekuperatu ditu 2 segundo orain, 10 Zierbena. Hori, 2 segundo. Urdaibaik hori, 2 segundo. Lan erditan Oriok, 9 eta 59 markatu. Anazkarate. Gertu. Balekoa. Horretxe. 9 eta 57. Oriok baino 2 gutxiago. Donostiarra orain. 10-0-3. Hirugarren Orioren atzetik. Hondarribiak 10-0-5. Zierbenak 10-0-8. 5. Zierbena. Gero Getaria urrutiago 10 eta 14arekin legoke. Erne orain, hirugarren luzea. Urdaibai aurrena, Orio 2. Esan daiteke, Oriotaren helburua ohorezko txandako txartela lortzea izanik, oso ondo bideratuta dagoela helburu hori, baina erdia falta da. Batez ere, 2. estropada erdi ona egin duelako. Osoa egin du ona. Hau ez da pasaden azte buruko bai. Donostiarra begira, 10. 11. minuturakoaz, Hondarribiaren aurretik, 22 segundo. Baina, txanda hau oraindik hor, 2. postutik atzera, ez dute erabate finkatuta ikusten, Zierbena ere bizirik dago, 2. Bai. posturako, Orio da zaindu beharrekoa. 2. txandako garailea. Urdaibai Orio baino 2 azkarrago. Donostiarra sentatuta, 26 palan. ¡Solo tírate! Azkarate, ojo da. Azkaia. Hemen Donostiarra. Donostiarren ontzitik. Putinen jarduna eta Bermeotarren lana. Mira, gorka. Aurkariak, txandako aurkariak, hipoitzen ari da Urdaibai. Hori 2 bakarrik. Hipoitu ditu, barrurantz, gaur. Barrurantz. Urdaibai askotan goraipatzen dugu patioak, aurre eta bestea, begira, etzaiku bere alakoan astuko Santurtziko estropadan, eman zuten. Erakustaldia, bai. Fisikoa, ura herrigarri izan zen, Mikel, baina batez ere barrurantz ari da egurra ematen aurten, nire ustez.
Bueno. Oso ederra doa gaurko ere. Gogoratu Zarauzko ikurrinari dagokion, lehen jardunaldia dela, 2 egunetako denborak batu egingo direla ikurrinaren jabe erabakitzeko. Momentuz, aztertzen baditugu denborak, Urdaibai eta Orio dira hautagerik sendoenak. Urdaibai horrezko txandan, azkarrena da, baina Orio bigarren txandako irabazlea, segundu bakar batera dago une honetan. Konparaketa. ¡Esta es la hora de rematar! Hemen berdeak. ¡Remata y sigue! ¡Oh! ¡Ay! ¡Ay! Ultamaus palaterdi. Donostiarrak eusten dio, Hondarribiari. Bai. Momentu batean Hondarribia hurbildu da. Gero atzetik Hondarribia eta Zirbenaren artean 2 segundu bakarri daude. Begira zeinen postura ezberdinak, partaiak Arkaitziaz, edo Joseba Munarrizen. Eta Zierbena ere horre, Zierbena hor dabil. Urdaibai eta Orioren artean segundu bakar bat. Oso hor tartean Orio sartu izana, oso lagungarri da Bermeotarrentzat. Eta Donostiarra ere hor sartu izana, une honetan adibidez elkarpen nagusiari begira, Hondarribiari sartuko dizkioke 3 puntu eta Zirbenari 4, Bermeo. Esan genezake une honetan bandera, 2 ontzien arteko kontua dela. Donostiarra 9, Hondarribia 14, Zierbena 15, abantaila baitira. Orain parekatuta, Orio eta Urdaibai eta Orio. Hor duzu elegioa. Begira estrapuan, hor txikota berde antigiroa, Bat estrapua ikusten dugu, Vallecaren toletean. ¡Orio a 4! ¡Estamos con ellos! Hirugarren posturako lehia zabali dago txanda honetan, Entzun alduzu, zer esan dio. Haiekin goaz. ¡Sigue largo! Zambulu aldia Donostiarrak. 1 minuto y acabó, 1 minuto. Urdaibai eta Orio. Noski, aurreko astean ikusi genuen, ezta? Nola Zirbena Kaboren erreferentziaren jabe izan da, iztututa bukaeran garaipena lortu zuen. Gaur abantaila hori Urdaibaik du. Orioren erreferentzia izango du, eta azken momentuan, dagoen lekutik aterata, izango du aukera. Baina, jadanik esan dezakegu, Oriok aurreko txandan eginikoa, oso lan bikaina izan dira. Eta denborari erreparatuta, 20 eta 20, ez dirudi, baina diferentziak izan dira. Getariari ia minutu erdi, Kabori 47. Bai, hemengo marka, estropaderemu aldatu zenetik 2016an, 2020an egun bakar batera Santurtzik, 19 eta 23. Pentsa, non dagoen. Ea ziabogan. Abizu azkarateri. Oriok 15 eta 16koa markatu du azken ziabogan. Paladarik aldure egin gabe, abizu azkarate. Orentxe. 15 eta 16, pare-parea. Zetik, Donostiarra. Berriro ere atera berri izan du. Beitzo oso. Ez du egun lasaia gaur, Zierbena 3. Zierbena eta Hondarribia hortxe dira burruka. Oriok 15 eta 16 Urdaibai bezala, gero Donostiarrak 15 eta 27, Zierbenak 15 eta 31, Hondarribiak 15 eta 32. Zierbenak orain 2 segundu hartu dizkio Hondarribiari. Bat bi. Urdaibai Orio baino bat azkarrago. Orain Gorkaran berrik, zer erabakitzen duen, zer eskatzen dio. Begira kanpora. 2 segundu hori. Olatu luzea, honek olatu luzea esaten duenean argi. Kanporantz ikusten duzindarka, hori seinale hona. Lehenbiziko karrera etorri. Beste segundo bat. 3 segundo. Erne. Orain lau. Bai, begira olatua, argi olatua, hue. Lau segundo. Txanda txikitzen ari da, Mikel. Bai. Donostiarari 13, hor burruka, txandako 2. postua, eta orokorrean Orioren atzetik 3. posturako dago. Donostiarra, Zierbena eta Hondarribiaren arte. Hemen Bermeotarra. Hori da jardute hori. Askatu ditu zaldiak. Arrigarria, jaun Andreo. Berrogei palaterdi, Mikel. Ikusten ditut, Ibaitzabaleko errekuperazio egun hartan bezala, begira Hondarribia. Begira, baina biltza. Hondarribia bere kalean, Zierbena ere bai, une honetan.
Bakoitza bere kalean, GPS-aren arabera. Ea ba. Nondabile epalea. Erne, Urdaibai Orio baino 5 bizkorra. Esan nahi nuen, eraso, bandera urdina, urrengoan zigorra. Bandera urdina, urrengoan zigorra. GPS eguzko genuke guztora. Horentxe, Zierbena bere kalean. Hemen autuan dagoen GPS-a eta Hondarribia ere bai. Mugaren mugan. Zierbenak segundutxo bat hartu du, aurretik Donostiarra dute. Erne, Urdaibai Orio baino bi traineru bizkorago. 6-6 segundo. Urdaibai txikitzen ari da, Jaun Andreok. Hau da erantzutea. 10 segundo. Batematek zalantzaren bat baldin bazuen, hemen dator Bermeotarren kolpea. Begira, zein mugimendu ari den egiten, Hala jo behar aldituzte, Bai. GPS-a, guziko nuke guztura. Hau da, hau lehia. Zierbena bere kalean da. Zierbena bere kalearen ertzean, Ota Hondarribia ere bai. Hondarribia ere bai. Erne, Orio gero olatu hartuta orain 5 segundo bakarri daude. Eta ongi bukatu du gainera, Urdaibai eta Orioren artean 4. Epailentzat ere lana, lan asko hemen, Jaun Andreok. Zarauzko ikurriñari dagokion lehen jardunaldia da hau. Urdaibai da denetan azkarrena. Gero bigarren txandan irabazle izan dako Orio 5. Bakoitza bere kalean dator. Eta horrezko txandan, Donostiarra 19, Hondarribia 23, Zierbena 25. Egun borobila izan daiteke gaurkoa Bermeotarrentzat, Alde batetikan, sailkapen nagusiari begira puntu ederrak, eta bestetik banderari begira 6-6 segundo hori. Horain berriro ere olatuan. Eta 0 kalera, Ara, 10 Orio, esan du. Cuando yo diga putillas. Sortzi hori. Hau da, erakustaldia. Bere txandan, Mikel, Donostiarrari hogei. Txikitu. Ez dugu hau ikusi denbora diotea. 10 delante. Sortzi hori, 21 Donostiarra eta Hondarribiari Zierbena erortzen ari da, 26. Hondarribia ez duatera Zierbenak. Gerra hortatik, Hondarribiak bai. Txandan bigarren kokatu da. Bai, txandan bigarren. Horren bila dator. 180 metro. Hemen da, Bermeo Urdaibai. Denborarik lortuko du, 6-6 segundo hori. Gaurko 12 puntuak Bermeotarrentzat izango dira. Hor dator Bermeo Urdaibai. 6 segundo, 7 hori. Hemen da. Beste erakustaldi bat Bermeotarrek, Jaun Andreok, Zarauzko uretan. Hor da Gorkaran berri, Zarauztarra. Hor da Bermeo, bai Bermeo! 20-12. Hori, 7 oso luze, ia 8. Donostiarra bigarren, 0 kaletik, begira. Eutxiko dio Donostiarrak, ala ematen du, eutxiko dio. Horien atzetik 3, bai Donostiarra, bai Hondarribia. Eta orain dator olatuan Zierbena, bai Zierbena. Urdaibai, 20-12, nagusi. Biharkoari begira, ia 8 segundo, 7 eta 84 bigarren txandan irabazle izan den hori. Horrezko txandan izango da Orio eta ikurriñari begira lehian. 3 Donostiarra 18, 4 Hondarribia 21. Haueko horrezko txandan. Bihar horrezko txandatik kanpo, Zierbena, 26 segundu galdu ditu gaur. Getaria 37, Kabo 55, Lekitxarra 58. Eta lehen txandan bihar, Santurtzi, Zamertolameu, Ondarroa eta Kaiku. Erne, Kaiku historikoa gaur hemen azkena izan da. Mendeurrenaren urtean, Kaikuk Zarautzen palmaretzean 5 garaipen ditu. Urdaibai, Jaun Andreok, Bermeotarrek eman dute izugarrizko erakustaldia Ibon, haundia. Harrigarria eta erakustaldia hasi eta bukakoa izan da, batez ere barrurantz. Bigarren luzean olatu harrigarri bat hartu dute, eta 4. ere bai, ikusi izan ezin duguna, orduan arreta atzean geneukalako, baina gaur ere, hauek estropada txikitu dute, nire ustez, Mikel, barrurantz, poparea. Eta txikitu ez, baina berriz ere, errenta handia hartu dute sailkapenari begira. Urdaibai liderra 152rekin, gaur 12 puntu bilduta, Hondarribiak gaur bere
146 puntua bildu du, Zierbena 144ekin geratuko da. Hemen zelkapena, Giarkoari begira, lehen jardunaldia denez gaurkoa Zarautzen, Urdaibaik hori 8, Donostiarari 18, Hondarribiari 20, Zierbenari 26, Gero Getaria, Kabo, Lekitxarra, Santurtzi, San Bertolomeu, Ondarroa eta Kaiku. Eta zailkapen nagusia, horrelaxe dugu, 152 eta 8 jardunaldi irabazita, Bermeo Urdaibaik. Hondarribiak 156 eta 2 garaipen. Zierbenak 154, 8 da Zierbena. Gaur 4 puntura zidu eguna. 3 garaipen Zierbenak. Donostiarra 118ekin eta garaipen bat eta hori jo 5. Horiok sendotu egin du eta noda gainera bere 5. toki hori, baina gora begira jarri da eta bihar 8 segunduko tartean dago. Gaur egungo Urdaiberi 8 segundu ateratzea ez da erronka makala, baina Orio bakarri dago. Hor ikurrinaren burruka horretan saiatzeko. Besteak urrutitxo daude. Donostiarra 18ra, Hondarribia 20ra, Zierbena zeresanik ez, 26ra Ibon. Bai, Mikel, konforme, Donostiarra 18 segundora, nik uste dut, estropadetan denetari ikusi izan dugu, baina bandera bien arteko kontua dela, eta bandera erdi ez dakit, baina oso ongi bideratua dakarrela Urdaibaik. Abantaila horregatik, eta batez ere, erakusten ari den nagusitasunarengatik barrura. Berriro aipatuko dut, 3. gaur birrindu egin du, estropada, aurten beste askotan bezala, barrura. Hemen patroien zelkapenean, Cristian Garmak 12 ditu, Borja Gomezek 11, Gorka Aranberrik 10. Eta zelkapen nagusian, Aranberrik 105, Abunarrizen 88, Unaz Izagirre 3. 86ekin, Gero Etxegoien eta Garma 75ekin. Aurrera, Eritz Hernandez. Patroia lasaitasun eskatzen, baina bueno, Gorka egia esan gaurko egun borobila, bai, sailkapenari dagokionez, baita banderari dagokionez dakit. Gogoa zenuten gaur Galiziari buelte emateko. Bai, esaten un bezala, gora berak eukitza iteu temporan zehar, da betu, Galiziko etzan gure honena izan, eta lania segitu dugu, beste misterio gabe, ez dugu ezerri inventatu, lehenko azte digonea. Lanian jarraitu dugu, sentsazioak bilatzea, eta bilatu ditugu. Itxasuan kriston lana zeon, kostauko olatu honek txikitu iteu, arraurarik ez dugu gozatzen, eta patroia, arraun egitez palimoa, patroia salduta jotea, eta nik uste beroketan pixkate kostazaigu, ritmo hartziak, olatu oso bizila ez olago, baina elektrizia honen ginitorrik eta kiston estropain dugu. Zer du Urdaibaik bigarren luze horrekin? Gaur ere bigarren horretan txikitu duzu zuen txanda, eta ez dakit, ja behin baino gehiagotan ikusi du buelta horretan, bigarren luze horretan, esan duguna, txikitzen. Arraunenin, bestiai behira ez guaz, aldeiten azte gela, ez gehala, hogatzian gehatze gela. Bukatu arte jarraitu merda eta zauzko izan da gehiago, biharko demora kontatu iteu eta gaur hankaltxatze egitzeon. Buelta eman eta olatu datozen bezala, alda nibelena ekartzia, hoiz izan da nire lana, nibelen ekartzia eta arraunarik laguntzia. Eta hoxe. Bueno, bihar gauzak lasaitasun eskatu diazu, baina gauzak ongi bidean bihar banderarako ikurreinarekiko aurkari zuzena Orio. Ia 8 segundutara, ez dakit hori gestionatzen, erreza, zaila, ze pentsakerakin. Hemen gestiorik ez dago. Bihar semaforo berden jartzeanen eskopetatea da, venga. Aldan azkarrena, estropa irabaztea, 12 puntu daude. Zauzko ikurreina irabazi nahi deu, gaurko jornada irabazi nahi ginun, liga irabazi nahi deu, eta hortako beste ikiztao. Salidan atatzei ganen, gure honen eman berdeu, irabazi nahi balima deu, eta aurra ibili nahi balima deu. Kontxarako abizu txikia izan alda? Kontxa bandikan beste bi azte gatzeia, gaur mutilak deskantzatu, kiston berua indu, pasara hundila jaso deu, bai guk eta bai danak, eta biharko ondo rekuperatzea importanti izangoa. Bueno, Gorka disfrutatu, aldena behintzat, entzun dizu hor Zarautzen zerbait afaltzeko ja planeatzen ari zean edo ez, bueno, disfrutatu eta zorionak. Esan ditena, nekin etortzeko etxea, ze afari dakaten ikustea. Txantxetarako galantarekin. Errespeto osoarekin, triste askoa, Mikel, Bai, kantitatez bestela erreparatu, begira. Apuntatu dupa, gorkak zer esan duen, arraunen egiten ez badute mutilek, patroia salduta dago. 100% ados, konforme. Baina,
arraunariek arraun eginda, patroi honek, nire ustez egiten du, desorekatu, eta estropadak irabazi. Eta horretan, onena da. Eta hortik, niretzat gaur ere, bera dago, patroiek onena bezala, aurreneko aldiz, eta nik uste dut gaur ere Gorkak lan harrigarri. Erakustaldi bat, eman du. Erabakigarri, harrigarrez, erabakigarri. Erakustaldi handi bat izan da gaurkoa. Beste patroiei zertxorek kendu gabe. Hori da. Bueno, guazen Bermeotarren amaiera hori, azken txampa zoragarri hori ikustera. Estropada osoa egin dute aparta, eta azken metroak dituzu orain berriz ikusgai. Dale, Bogotá! Dale, Bogotá! Dale! Dale! Gente! Va! Ve! Ero! Lau! O! Se! Sapi! Y eso Geray. ¡Ah! Dale! Vete con él. Rema! Rema! ¡Última hora! ¿Listos? ¡Dale ahora! ¡Va! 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 ¡Atrás! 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 ¡Fuera! Eta Kito, hor dago egindako lana. Eta denak isilik, Mikel. Denak isilik, estropadak. Lankideok, Bai, aurrera eritz. gurekin dugu Donostiarren entrenatze Igor Makazaga. Igor, lehen da bizi zorionak eginiko lanagatik. Gaur badirudi Donostiarrak ongi eutxi diola estropadari hasieratik, ausart, eta gero eutxi diozue. Bai, nik uste estropada nahiko kompleten deula, ezta? Oantxe egina, detaiak eta pixka zuzen zen, eta beti beste bezala seguk ere pazkau. Baina bai, nik uste azkenen eremu hauetan eta denboraldiko zati honetan, azkenen denboraldia gezki hasi gendun eta honei begira jardun geha, eta nik uste gaur estropada behin dela. Ez dakit esan deitekeen zer perfekzionatu beharra dagoen, ze komentatu diozu mutilei. Ez momentuak dira, ezta, estropadako momentuak dira, oain egia esan da lerrin daude, eta ez da momentua ere, baina azkenen bai, baude estropadako momentu batzuk akaso, findu barra azkaunak, esateet, beste bezala beti izatea zeu zer, ezta, baina ez, orotara esan behar da estropada kompletein deula, eta hobea aurreko astetan baina esango nuke, legeitiotik gona pixkaia nik uste berriz ere arraunketa eta gure erara gehiago egala eta rekuperau eta bihar beste gerra izango. Biharko gerrara begira ez dakit, agian urrun xiago geratu dira bai Urdaibai zein Orio, ez dakit ze asmorekin ekiten diozu biharko egunari, agian Kontxere hor dago, antzekotasunak ditu estropadak bi aste burutan direlako, ez dakit, nola antolatzen da hori? Beste biharkoa gaurkoa bezala xe, baina bakarka hartuta, ezta? Nik uste azken, bai, horriru garran izan gehan noski, baina handera eta dago kontuk eta aldea ina handia danen gehiago gure buruari begira, gure arraunketari begira, eta gure bideo hori pausuz pausu egiteko asmotan. Zorionak eta sorte hon bihar. Eskerrik asko. Makazaga jaunaren adierazpenak, eta hemen Gorka Aranberriren Irifarrea, Gaztainazpi! Bai, gustora Gorka, eta Igorrek, nik uste dut, hau zaporek azigozoa, eta ipatu du estropadaren uneak, baina, 7. minutuko Urdaibai honi nola eusten zaio, Mikel, nola eusten zaio. Bai, zoragarri egin duela, zoragarri oso nabintzat. Begira, arraunlariak, Horriz Iglesias bera zuti jarrita, eta Gorka Aranberri elastikoa ipintzen, Euskolabel etxearen elastikoa. Eta honek badu bai, labela, Gorka Aranberri, patroien zelkapenean, 105 punturekin, gaur 10 eman dizkiote, Borja Gomezi 11, Cristian Garmari 12, baina orotara 105 punturekin errenta handia hartu du Gorka Aranberrik zelkapen horretan, eta bigarren Joseba Munarriz da 88rekin, Unase Izagirre 3. 86rekin, gero Etxegoien 75 punturekin. Bermeotarrentzat, gaurkoak garrantzitsua da, bai, Zarauzko Ikurrina bihar defendatzea 8 segundoko errentarekin ederra da, baina niretzat Bermeotarren garaipenik handiena da Galiziako zaplasteko edo kolpe horren ostean azkar zutitu direla. Azkar zutitu, non eta Zarautzen eta Kontxaren bezperatan. Eta mai gainean danbatekoak galante eman dute.
inork iruditzen ez geneukala, zalantzarik talde honen inguruan, asteburu nola definituko dugu, Mikel, txar bat baino etzela izan, baina bada espada ere, zalantzadanak usatzeko, gaur hasieratik gainera, Donostiarrari eutxi diote, eta gero martxa egin dute. Bueno, norabideak ere errepasatu ingo ditugu, hemen dira, Ohorezko txandan izan ditugun horiek, haizea, oso apala, gaur, 4,2 kilometro orduko. Santurtzi, kanporantz, Kaletik. Ez, Ohorezko txandakoak izango dira. Hoi lehenbiziko luzean. Bizia pixkat aldatu da, norabidez. 6,2. Begira Donostiarra, joan da, pixka bat, bere kalearen estriborra aldera, lehenbiziko luzean, zuzen Urdaibai, hor metro gehiago Donostiarrak, eta ondo atera zaio. Hori da. Ea bigarren luzea. Oso ongi arkaitz, hasieran pixkat baborrera joan da. Gorkak, begira, olatu hartu duen 7. minutuan zer egin duen, olatuak nabarmen eskatu dio 7. minutuan, lehenbiziko kalera zahartu. Maniobra erradikal hori da, olatuak hori eskatu diolako. Bigarren luzean. Eta laugarrenean ere gero ikusiko du, begira. Zabalatera Donostiarra. Urdaibai berriro ere. Bere kalearen mugetan. Bere kaletik. Zenbat metro, gutxiago, 6 metro. Traineru erdi bat, baina hori ditzen zait, Donostiarrak propio egindako maniobra dela. Eta ikusi nahi dut, hor olatu bat hartu du, begira, Donostiarrak, zero da. Eta berriro ere, 17. minutuan edo, hori 10 segundo sartu dizkio, olatu bakarrarekin. Eta begira, Urdaibai 5 metro gehiago egin ditu orduan, baina azkenean azkarrago. Hori da. Azkarragoa izan da. Luzean, 4:55, denetan azkarrena. Gero, Hondarribiak 4 segundu gehiago erabili ditu azken luzean, Donostiarrak 7, hori ere 7. Eta datu bat, bigarren luzean Urdaibai hasi da gurra ematen da, azkarrena izan da, baina 3. luzean Brankaz, Orio, Urdaibai baino 2 segundu bizkorragoa izan da. Bai, hori ipatu duzu, Mikel, eta iruditzen zait, narko titularra, Eskola Ligan Urdaibaik iramango duela, baina titularraren azpikoa Oriorentzat, nabarmen, urteko estropadarik onena eginda, beste txanda batetik, nahi baldin bada, baldintzak ez dira asko aldatu, haizeari dagokionez, zerbait gehiago, 3. luzekoek, baina, Urdaibai honi nolabait ere utzi dion bakarra, Orio izan da, eta horrek, asko eta ondo hitz egiten du, salsan diren taldeak egindako aurrera pausu horren inguruan. Eta benetazko erronka Oriorentzat bihar izango da. Hemen Ohorezko txandan jakiteko, hobekuntza hori noraino iristen ari den, ez da, Ibon? Era bat ados, Mikel, eta aurrekari alde horretatik, ez da ona, gogoan izango duzu, Lekeition, duela 15 egun Oriok Hondarribian estropada bikaina egin, eta aurrengo egunean, biharamunean, 3. txandan, Ohorezko txanda deitu diozu, nahi baldin duzu, zenbat kosta zitzaion. Erronka, urteko zer esango dizu, momentuz, Angina Oriok, bihar du. Bandera, oso zaila 8 segundora, baina eusten Urdaibai handi honi. Ederki, bihar 11 eta 10 minututan izango gara hemen, gero emakumeen lehia bukatzen denean, badakizue, Euskotren sariare, jasoko duela garaileak, momentu zerrenta handia hartuta, Donostia Arraun Lagunak dugu, eta bihar esango dugu teknikoki errematatzea, hori dala falta duena Arraun Lagunakek. Eta hortik aurrera, emozio askoz ezera handiagoa izango dugu, gizonezkoen leian, banderaren leian bi arraun elkarte ditugu. Hemen garaipen gehien bildutako Orio eta liga berriz ere kontrolpean eta errenta handiagoarekin dugun Bermea Urdaibai. Ibon? Ados, Arraun Lagunak eta Urdaibai gaur aurrera pauso handia eman da, erabakigarria Arraun Lagunakek liga irabazteko eta bandera ere esango nuke bi ontziek. Ongi bideratua bai, baina errematea jarri behartzaiola, non eta Zarautzen hemen gauza harrigarriak gertatzen dira, beste behin gaur ere parteak eta begiratu eta etzirudien, aparteko zerarik egongo zenik, begira gaur ere zelantza giro ekarri duen. Zarautz plaza handia da, estropadarako, eta gaur hori berretxe eginda, Mikel. Bueno, gure mutrikuko arrantzalea ere agurtuko dugu, gaur Portugal aldeko karabela ere erakutsi diguta bere ontzian eritz,
egun ederra gaurkoa. Bai, alaxe da, bueno, denetarako gaude hemen, bai arraunerako eta bai inguruan gertatzen den guztia erakusteko ere. Aipatu duzu Orioren balentria ez gaurko egunean. Normalean, estropada horretikan ematen diguten elkarrizketak beti eskuzabal hartzen gaituzte entrenatzaile zein arraunlariek, baina ikusita gaur, Urdaibaiko entrenatzaile Iker Zabalak eta Jon Salsamendi Orioko prestatzaileak eman digutela eta emaitza ikusita agian bihar guztien nahiko dute gure mikrofono aurrean hitz egin, ez? Aipatu duzue Oriorentzat erronka izugarria, Lekeition ez zuten maila eman orezko txanda horretan, eta beraz, nahiko dute, ez? Orio hobetu San Nikolas ontzikoak, eta bestalde, Urdaibairen, gaur egin duen hemen triskantza, ez? Sekulako tripulazioa du, gogotxu zeuden Galizian izandako bi estropada, ustel horiek ikusita, eta Iker Zabala eta bere mutia benetan gogotxu izango dira, duten 8 segunduko errenta horrekin. Bihar gehiago, bihar berriro hemen, Ibon aipatu duzu Zarautz plaza berezia dela, berriro bihar hemen izango gera, eta segurazki, ikusiko dugu, lehen da bizi Euskotren Ligan, lehen txapelduna, arraun lagunakek aipatu duzu 6 puntuko abantaila duela, beraz, egina du Donostiako traineruak, eta beraz hori ikusiko dugu, eta baita gizonezkoen lehia ere. Beraz, gu bihar ere, hemen izango gara. Ederki, 11 minututan zuekin bat egingo dugu, gero 11 aurrera, estropadak, Ibon, indarrak hartu eta bihar arte. Bai, gustura etorreko naiz bihar ere. Itxas bera bihar, Hori da, izango da bihar zerbait. Olatu gehiago seguruenik. Eskerrik asko, gora traineru estropadak eta ondo bizi.